Eta Gernikan, Gernikan Gabika kartzelan zegoen, baina lanean esan egon fabrika baten, ez. Eta nik kalean denbora guztien, apur bate referente bat zinen. Kalean denbora guztien, kamia aparkatu, kasake batzuk, karretilarekin sartu taberna, eta era, legetiera joen. Gertatzen zana beste tokietan, ez? Apaiz bat, lana, eskemak apurtzen ditu, tanteatu, etxean, leku ipai, eta bai, atzera, Trianon gertatzen zana hori, gaua pasatzen norbaitik etorri behar du. Abitazina daude. Eta momentuaretan, ni lanean nauela, gertatzen zan, honek, Agustino bat horre oinatin, kanonigo regulares, praie mota bat, zegoen konbentutek aldeginda, bera, eta Gernikan guraso bizi ziren eta guraso etxean. Baina, etxetik irten barik ezekien apurratea. Eta norbaitek esan zen, apaiz bat etorria eta dute bestia, eta orduen abisu bat deitu zidaten zu. Eragozpenik aukiko zen duke Pinubolas esaten zioten, ze aita guarda de diputaziokoa esan, eta bertan sekadero bat pinubolarena, gero hasiak pinuek jartzeko teute bestean. Baina abizena zen ez goratzen, esan nion. Ez nik ez dute pegaike. Etorre aikela, eta nerekin bizitzen hasi zen, eta orduen, berape orduen lana bilatu behar. Korreusetan presentatu zen, onartu zuten, eta korreusetan paketea firmatu teute bestea. Denbora horretan agertu zen bego, lanean zegoen herri Gaztedi, loiken etortzen zen, ezagutu ginen, ondo konpontzen ginen, Bermeora joan zan lanean, gero nun lo, eta apur bat, ez da gite. Harreman antzerako bat hasi ginen, Bueno. Zer gehiago hor, ez da iba. Gernikatik joeten ginen kepa, ordureko, kartzelara eraman zuten, 60 kepa. Anaia. Bai. Eta hor, ez da gite, 4 bat urte pasatu zituen. Eta, zelan da hori, Segovian, zegoen kartzelan, eta orduen, kotxean, begotan ikueten ginen, kepai bizita bat egitera. Eta, gertatzen zaigun, bego ni baino zabalagoa iritsi eta nik seminariko eskemak, eta nire handitasune, jamaua, eta begok planteatu zidan pareja egitea. Niretzat izen zen, nire handitasun hori apurtzen zen. Eta, orduen hasi ginen apur bat gaur artean. Lanean nengoen eta orduen aranatarrak ziren, bi anai ziren koloniales horren jabeak. Eta haure biak, gero beste zornotzako tipo bat, eta ni, lanean. Dano laurok lana egiten genuen. Bat ofezinan eta beste kamio bat eta furgoneta handi bat. Eta noiz behinka nik anaia kamioia zibiltzen zana berarekin eta furgonetarekin. Eta momentu baten kikek apura nagusia ofizina eramaten zuena esan zidan. Imanol,
Pentsatzen egon naiz, kooperatiba antzerako bat egin eta orduen zu sartu. Eta nire eskema momentuaretan zan, nik esan nion ez neuprest. Ez egaitik ez. Neuprest, ni lana egiten du bizitzeko. Baina lana asuntuen harturak hartu taute bestea ezaitz. Ni pentsatzen nuen apurra por libres, bizitzeko amendikatatzen dut, eta gero nire denpora librean beste gauza batzuk egingo ditut. Eta nuen hartu. Eta, bueno, arazoetxon batzuk egor ziren hor, Astra, fabrikan huelga zeuden, mobilizazio batzu, protestak eta dute bestea, eta horri bide ginen apur bat. Gero jente bat deteniut egon zan, etako bat, eta hor, bai. Gernikako bukatu zen,